Bukaerara heltzen gaude, eta azken bloke honetan, orain arte aipatu ditugun ideia garrantzitsuenak jasotzeaz gain, plano digitalean suertatu daitezkeen zailtasunak arintzeko zenbait gako emango dizkizuet. Aurreko blokean, sare sozial digitalen bitartez ematen diren harremanetan komunikazio arazoak gertatu daitezkela aipatu genuen. Zeinek ez du izan gaizki ulerturen bat WhatsAppetik? Kontuan izan behar dugu hitzak komunikazioaren 7% baino ez direla. Beraz, sare sozialen bidez komunikatzen garenean, komunikazioaren 83% falta zaigu. Horri, gure egoera emozionala gehitu behar diogu. Mezuak honen arabera interpretatuko baititugu. Hau guztia kontuan hartuta, gomendagarria da emozioak erakusten dituzten emotikonoak erabiltzea eta zailtasunen aurrean audioak edo deiak egitea edota plano analogikoan geratzea. Gure harremanetan, bestelako bisitari batzuk ere izaten ditugu. Jelosak pertsona oro sentituko dugun emozio bat izango da. Hau sentitzea ez da arazoa. Arazoa honekin zer egiten dudan eta nola kudeatzen dudan da. Ikus dezagun, bideo hau eta laizter gaude buelta. Zintzen ba? Lagun bat. Zein? Ez dezu izatea. Zaiak heldu dira lurrera. Gokuk laster ikusiko du Kaitoren trebakuntza gogorrak. Ezertarako balio dio gogorron aurka. Komunean. Shenron dragoiari gogo berpiztu eskatu diote. Baina ikusteko zugebide guztia ibili beharko du berriro. Helduko da garaiz? Jantzaren borroka. Zaiba ikaragarriak. Mutil honek zergatik sentitu du bere bikotearen mugikorra hartzeko behar hori? Zer beste modu bururatzen zaizkizue egoera hori kudeatzeko? Gogoratu gure mugikorra gure intimitatearen parte dela. Eta, baimenik gabe, ezin dugula beste pertsona baten mugikorra hartu. Beste pertsona batekin plano digitalean harremantzen garenean, kontuan hartu behar ditugu hurrengo gauzak. Beste pertsonen denborak errespetatzen ikasi behar dugu. Batzutan, bat-bateko erantzunak okerragoak izan daitezke. Demagun nik egun oso txarra daukadala eta haserrenago. Eta bat-batean lagun batek mezu bat bidaltzen dit, irakurri egiten dut, eta agian ez da momentua erantzuteko, zergatik haserre baldin banago, agian beste pertsonak merezi ez duen erantzuna jaso dezakelako. Bai, hortaz batzutan, hobeda denbora bat pasatzea eta benetan ondo nagoenean eta lasai nagoenean erantzun egingo dut mezu hori eta beste pertsonak benetan merezi duen erantzuna jasoko. Kontrol egoerak ekidin, bestearen espazioa errespetatzen ikasi behar dugu eta errespetu eta zaintza erdigunean dituzten harremanak eraikitzen saiatu behar gara. Plano digitalean babesteko, bereziki hurrengo gauzak hartu beharko ditugu kontuan. Gure pribatasuna ahalik eta gehien zaindu. Horretarako, gure profilak pribatuak izatea gomendatzen dugu. Nabigatzailearen cookieak noizean behin ezabatu. Sare sozial edo aplikazio bakoitzarentzako pasahitz desberdin bat izan. Eta hau, nola egin dezakegu zoratuta bukatu gabe? Patroi bat asmatu beharko dugu. Adibidez, zure jaiotze urtea aukeratu dezakezu, gehi zure izena. Orduan, urtea eta izena erdibitu egiten dugu, eta 20 hasieran jarriko dugu.
Gero, gure izena, gehi plataformaren izena, gehi izenaren bukaera, gehi urtearen beste erdia, eta bukatzeko izartxoa gehituko diogu. Eta voila, gure pasahitza sortu edukiko dugu. Eta behin patroia sortuta, gainontzeko sare sozialetarako pasahitzak sortu ditzakezu. Bestalde, saiatu ahalik eta informazio gutxien elkarbanatzen wifi publiko batean konektaturik zaudenean. Gogoan izan, edozeinek zure datuak ikus ditzakeela. Maila pertsonalago batean gogoratu. Ez egin nahi ez duzun ezer. Txantajea, ziberbullyinga edo bestelakorik jasotzen baduzu, mesedez laguntza eskatu, etzaude bakarrik. Duela gutxi telefonoa eman nion mutil bati, eta orain argazki eta bideo lizunak bidaltzen dizkit. Nahikoa dela esaten diot, baina berak jarraitzen du. 106-111, zeuk esan. Telefono honetan laguntza eska dezakezu edota zure inguruan duzun konfidantzazko heldu bati, irakasleak, gurasoak. Sareetan ere errespetuz jokatu. Gogoratu zure iruzkinek eta zure iritziek min handia eman dezaketela. Erabiltzen duzun denbora kontrolatu. Eta bai plano digitalean eta bai plano analogikoan bizi eta bizitzen utzi. Hau esan da, agurtzea baino zaigu geratzen, mila esker pantailaren beste aldean egoteagatik. Laizter arte!